Kaixo, gaur eraikuntza baten protokoloa birpasatzen ikasiko dugu. Hau bezalako eraikuntza bat egiteko urrats batzu eman ditugu. Urrats horiek geratzen dira grabatuta. Eraikuntza bat egiteko emandako urratsei protokolo esaten zaio. Adibide honetan nola ikusarazi protokolo honen urratsak. Goiko menuan ikuspegia atalean eraikuntzaren pausoak agertzen dira. Ikuspegian eraikuntzaren pausoak. Eta hemen eskumaldean taula batean agertzen dira adierazita. Lehenengo urratsean jartzen bagara, klik bikoitza egiten badugu, hor agertzen da egin dugun lehenengo objektua. Ondoren, emandako urratsak banan ikusteko, teklatoan dauden geziak erabiliko ditugu, gora eta bera begira dauden geziak. Bera eginda, ikusten da zer egin den irudi hori dana egiteko. Hasiera batean zuzenki bat, gero zuzenardi bat, ondoren zirkunferentzia zehatz bat, beste zirkunferentzia bat, hirugarren zirkunferentzia bat, eta azken puntu hori B puntuarekin elkartu da. Zuzenki baten bidez, zuzenki horrekiko paralelo bat egin da, beste paralelo bat egin da, eta paralelo horiek eta beko zuzenkiaren arteko ebaki puntuak bat eta bi markatu dira. Horrela lortzen da zuzenki bat hiru zatitan zatitzea. Teklatuaren gezia goruntz erabiltzen badugu, atzera egiten dugu urratsetan. Berantz, hoize. Badago emandako urratsak banan ikusteko beste modu bat. Eta hauxe da, ikuspegi grafikoan eskumako botoian klik egin eta navegazio barra agindua aktibatzen dugu. Hemen ekintza edo eraikuntzaren azken urratsean gaude, hasierara joateko klik egiten dugu eta banan aurrera eginda urratsak agertzen dira. Urratsak aurrera joan ahala, ikusten dugu eraikuntzaren pasoak markatuta geratzen direla. Eta bukatzen dugunean, eraikuntza bukatutzat ematen dugu. Eraikuntzaren urratsak modu automatikoan ere ikusi ahal ditugu. Jar dezagun protokoloaren hasieran. Eta hemen erreproduzitu agindu dago eta 2 segunduro urrats bat emango da. Kantitate hori txikiagoa edo handiagoa egin dezakegu. Us dezagun 2 segunduro urrats ematearena. Protokoloaren hasieran kokatzen gara eta hasi egiten. Urratsak banan ematen dira eta eraikuntzaren pausoak hemen ikusten ditugu, banan, une bakoitzan ze urrats ematen ari den eta eraikuntza nola egiten duen aurrera. Eta horrela, bukatu arte. Eta 16. urratsa, hoize. Navegazio barra mantentzen da ikuspegitik eraikuntzen pasuak kendu arren. Ikuspegi honi esker, aspaldian egindako ariketa baten urratsa birpasa ditzakegu, edo beste batek eraikuntza egin badu, berak emandako urratsak ikus ditzakegu, eta hortik ikasi. Protokoloaren edozein urratsetan ere gera gaitezke, adibidez 8. urratsean egindakoa hau izan da, klik bikoitza eginda, hauxe da 8. urratsa. Ondo niurtu eta ondo jakin edo ondo ikasi zer egin den, eta gero jarraitu, gezia. Demagun, protokoloaren une zehatz batean, adibidez 8. urratsean, arrazoi bat dela eta urrats berria zartu nahi ditugula. Demagun hori egin ondoren, puntu honetatik pasatzen den perpendikularra egin nahi dugula. Zer egin? Hemen gaudela,
urrengo ekintza burutu, enter eta klik. Ikusi dugu egindako ekintza berria protokoloan txertatzen dela eta zerrendatuta geratzen da. 9. lekuan sortutako puntua eta 10. lekuan sortutako perpendikularra tartekatu dira. Ekintza honen helburu bat izan daiteke egindako eraikuntza batean zuzenketak egitea urrats batetik aurrera. Horrela, hasieratik berriz egin beharrean, puntu batetik aurrera jarraitzen dugu egiten. Ariketa bat proposatuko dizut. Hemen ikusten duzun laukizuzen honi urrezko laukizuzena esaten zaio. Asmatzen duzun urrezko laukizuzen bat egiteko zeintzu diren eman behar diren urratsak. Ireki protokoloa eta zure kuadernoan deskribatu urratsez urrats egin behar dena.